6 hilabete beranduago, orduan bai errekonozitu zenuten, akaso arazoren bat egongo zela. Proposatzen zenuten ja irtenbide posible bat, zabalkuntza irtenbidea. 2012ko ekainean onartu genuen mozio bat. Eta galdera zuzena zen zer egin duzue mozio horri erantzuteko. Hori da galdetu dizudana. Horretaz gain, ekainean bertan, 2012ko ekainean bertan egin genuen bizita bat. Gero, abuztuan, zuek izan zenuten bilera bat. Bilera horretan, guraso elkartei eta ikastetxeko ordezkariei erran zenieten ez zegoela aurre ikusita, ez zabaltzea, ez deus egitea momentuz. Gurasoekin izan dugu bilerak, lan saioak, egin dituzte txosten batzuk, baina txosten horietaz gain badugu beste txosten bat, dela irakasleen klaustrok egindakoa. Hori da mozioan eskatzen dizueguna kontuan hartzeko. Hartu duzue kontuan zerbait erabili duzue. Zuk erran bezala, 2013ko urtarrilean, orain dela gutxi, onartu dugu beste mozio bat. Horretan alduzue, sobera ekimena arazo ez badago, baina jakin dezazu ekimenak aurkezten jarraituko dugula. Gaia bizirik mantenduko dugula. Ikusten dugulako, bestela zuek, lasaitasun handiarekin, soberarekin hartu duzuela gaia. Jakin badakigu ez dagoela ikastetxe hau zuen lehentasunen artean. Horrela, bidali didazuelako informazio batean. Eta horrekin batera gure kezka adierazi nahi dugu. Zeren zain zaudete, ez dugu ulertzen, zeren bila. Gure ustez handitzea, eta ez dakit hori izanen den zuen irtenbidea ala ez, gaur aipatu duzu lehenbiziko aldiz ikastetxe berri bat, baina akaso beste irtenbide batzuk, eta ez dakigu zeintzuk, handitzea guretzat ez da irtenbide posible bat, behin betiko arazo bat dugu, ikusten da beraien txostenean, eta behin betiko arazoari ezin zaio eman behin-behineko irtenbidea. Masifikazioa dugu gainean, eta uste dugu onartezina dela. Ikastetxe bat hartu behar da bere osotasunean, hezkuntza bezala, eta orain arte planteatzen diren zabalkuntzak izan dira planteamendu orokorrik gabe. Hezkuntzan pentsatu gabe, petatxoak jartzen, eta berriz ere erranen dizut, hori ez dela onargarria. Eskatzen dugu biurdanan masifikaziorik ez egotea, baina dagoeneko, naiz eta txosten horretan agertu 2014-2015 arazoak egonen direla, momentu honetan, une honetan arazoak daude. Eta hori ikusi genuen joan ginen guztiok bizitara. Laborategi falta, musikagela falta, plastikagela falta, kanpoko patioaren egoera, berogailua. Zuk erraten duzu 2012an izanen da, 121.000 euro erabili duzuela. Zertan, hobekuntzak, ze hobekuntza motak, zertarako moldaketak dira, petatxoak dira, horrekin arazoari irtenbidea hemen diozue, ez orain arte egindako luzapenekin hirukoiztu da kapazitatea, eta ez duzue horrekin deus ere lortu. Ez duzue erabili irizpide pedagogikoak, eta ari gara, hezkuntzaz ari gara. Orain arte bezala ezin dugu jarraitu, baldin eta kalitateak eskatzen baldin bagaitu. Berogailua, leihoak, pasabideak, patioak, bizikidetza, gurasoei eman behar zaien arreta, ikaslekin tutoretzak, hori guztia zalantzan dago. Ez dakit, arazo horietaz konstienteak zareten, entzun gorrarena egiten ari zareten, horrela jarraituko duzuen, guretzat arazoa argia da, oso argia, eta egunekoa. Zer egin duzue oran arte, zer pentsatzen duzue egitea, eta batez ere, noiz egingo duzue. Eta hori egiterakoan, ia benetan hartuko duzue. Kontuan, parlamentu honek erran duena. Leporatu dizuegu haunitzetan planifikazio faltakin jokatzen duzuela, kasu honetan mai gainean duzue planifikazioa, beraz, jakinda gainera, erran zenean bezala ez duzuela erabiliko jaben mano prozesua, hobe dugu lehenbailen jokatzea, prozesuarekin hastea eta partzerik ez izatea. Partzerik ez dugu nahi, masifikaziorik ere ez. Muchas gracias, señora Pérez. Señor Iribas.
Muchas gracias, señora Pérez. Tampoco nosotros queremos masificación. Evidentemente, el consejero de Educación es el que está más ocupado en esta cuestión y que, lógicamente, tiene por lo menos tanto interés como usted. Mire, en el año 2009-2010 había 26 grupos